Atxiz! Ui! Hor zaudete, zen modu zaudete? Ondo, nik ematen du katarro pitxin batekin. Aizue, mokoak ditut, zuek mokoak dituzuenean, zer egiten duzue? Jan? Ala, garbitu? Batzuk jan eta beste garbitu, zuek badakizue ogroari gehien gustatzen zitzaiona mokoak jatea zela? Ez duzuela entzun? Prest? Ipuina astera doa zuekin munduko mokorik gozoena. Bazen behin ogro txiki bat, eta ogro txiki horreri pilo bat gustatzen zitzaion bere amatxok prestatzen zizkion janariak jaten. Adibidez, jaten zituen zizare erraldoiak, belearen ezurrak, edo euliak saltzan. Baina, aizue, gehien gustatzen zitzaiona, mokoak ziren. Beti, ari zen mokoen bila, baina arazo bat zeukan. Euriaren azpian jarrita, edo txingorraren azpian jarrita, edo elurraren gainean ibilita, etzen inoiz gaizorik ipintzen. Izan ere, izozkiak jaten zituen neguan, baina hala eta guzti ere, inoiz ez zuen katarrorik hartzen. Katarro txiki bat hartzen zuenean, mokoak ze gozo, baina oso arin bukatzen ziren, eta ez zituen bere gustokoak ziren mokoak topatzen. Amatxoren gana joan zen. Amatxo, nire urte betetzea etorri behar da, eta nire urte betetzean mokoz egindako tarta erraldoia nahi dut. Mokoz egindako tarta erraldoia, eta nondik aterako dut nik aterako ditut mokoak, Nondik? Ez zaidazu, superrera joan naiz, baina merkatura joan naiz, baina han ez da mokorik, nondik aterako ditut nik mokoak. Matxo mesedez arren, lortu mokoak nire urte betetzean tarta erraldoia egiteko. Eta amatxok oso kezkatuta aitarekin egin zuen berba. Zer egingo dugu zer egin dezakegu mokoak lortzeko? Utsi da zu pentsatzen. Badakit, zer? Moko gozoaren lehiaketa egingo dugu. Eta horrela, aurkeztuko dira, moko ezberdinekin, eta guk erabakideko dugu, zein den gozoena, eta horrela lortuko dugu, moko ugari eukitzea. Ze ideia ona! Aizue, egunkarietara bota zuten iragarkia, eta irratitik egin zioten elkarrizketa, baita telebistan irten ziren ere, Mundu guztia zegoen, ia zein izango zen, mokorik gozoenaren zain. Mokoak! Eta orduan esan zuten, egingo zutela, mokoaren txapelketa. Aizue, eta eguna heldu zen mokoaren txapelketaren eguna. Eta ogroaren kobazulo aurrean, jendea bildu zen, jende pilloa, denok ikusteko, mokoa ikusteko irrikitan. Eta baita aurkeztu ziren
parte hartzaile pilo bat, Adibidez, bueno, asko egon ziren, baina deigarrienak hauek izan ziren. Adibidez, antze zegoen, iratxoak, eta iratxoek mokoak ekarri zituzten, baina gozoak ziren arren, iratxoen mokoak oso txikiak ziren, beraz, gozoak bai, baina oso harin bukatzen ziren. Ez. Badakizue nor zegoen hortik bebai? Nes monstrua lakuan bizi dena? Bueno, aizue, ogroari ez zitzaion batere gustatzen bere mokoak. Bakizu zergaitik? Arrain zaporea zeukaten. Ez, arrain zaporerik niri ez, ez. Niri gustatzen zaizkit moko zaporedunak. Aizue, eren sugea etorri zen. Bat, bi, mokoak ateratzen zituenean, moko pilo bat ateratzen zituen. Baina badakizu ezer, ateratzerakoan sua ere ateratzen zen, eta orduan mokoak erre egiten ziren. Ai, moko erreak ez zaizkit gustatzen, esan zuen ogroak. Ez, kanpoan. Aizue, sorginak. Bebai zeuden, zuek frogatu dituzue sorginen mokoak. Trampa egiten zuten sorginek. Egia esan da, ez ziren benetazko mokoak. Beraiek egiten zituzten, konzentratu bategaz, olako sopa bat izango balitz bezala, moko sopa. Baina ez zen benetako mokoa, ez. Zuek trampa egiteagatik, hemendik, kanpora! Aizue, txapelketa horretan, kalitatea, kantitatea, eta zaporea zen garrantzitsuena, Aizue, eta orduan heldu zen ume txikia. Eta ume txiki horrek gaizorik zegoen. Ume txikiak plater bat hartu eta txas! Mokoak atera zituen, baina horrela ez, platerra bete egin zuen. Ogro txikiak, mokoa hartu eta kalidadea ona. Kantitatea ona eta zaporea. Aizue, ura bai, munduko mokorik gozoena zen. Amatxo mesedez, hau da irabazlea, hau, moko honekin egin behar duzu tarta. Eta amatxok moko horrekin egin zuen tarta. Tarta gozoa, ogro txikia pospozik, baina badakizue zer gertatu zen? Sorginek onak ziren azken finean, eta umea sendatu egin zuten. Bat, bi, hop, mokorik ez! Ai, ez daukat mokorik! Gure ogro txikiak negarrez. Ai, zelan sendatu duzue! Ez, kanpora nire etxetik! Eta, aizue, urtebetetxeko tarta egiteko, moko gozoa, baina handik aurrera, moko horren gozoa topatzeko. Gaizki, ze sorginek sendatu zuten umea. Gustatu zaizue ipuina? Bai? Eta zuek zer, mokoa jaten dozue? Ala garbitzen dozue? Ez dakit, hemendik aurrera agian frogatu, ia gozo dagoen ala ez. Agian zuen
mokoa izan daiteke munduko mokorik gozoena. Bueno, aizue, gustatu zaizu ipuina? Badakizue, larun batero hementxe Oizmendi telebistan ipuin berri bat nahi duzuenean web horrian. Eta nahi baduzue zuen ipuina guk kontatzea, eskatu, eta nik kontatuko dizuet. Hurrengora arte, agur! Oi, mokoa! Bizkaiko Foru Aldundiak babestutako hedabidea.